Orain ikusiko dugu nola instalatu DNI elektronikoaren softwarea eta baita ere izenpearena. Horretarako ikusten duzu hemen etiketa bat dagoela, non ikusten dira esteka batzuk. Orduan hartuko dugu lehendabizi DNI-arena, zabaltzen du nabigatzailea adibidez Firefox. Pegatzen dugu hor esteka eta sartzen gara DNI elektronikoaren horri aldera. Hemen ikusten duzue área de descargas. Orduan gure kasuan hartu behar dugu sistema Windows eta nire kasuan 64 bitekoa. Hau norberak ikusi behar du ze ordenadora duen eta horren arabera 32 edo 64 bitekoa aukeratu. Egiten du klik hor eta hemen jartzen duena modulo kriptografiko hori klikatzen dut gordetzen dut ejekutatzeko gero, hemen ikusten dut deskarga zela eta honekin deskargatu du eta ja instalatuko dut zuzenean softwarea. Hasten da instalatzen. Jarraitzen dut, jarraitu. Esaten du Firefox itxi egin behar dela, ze, klaro, softwareak nabigatzaileak galtzen ditu. Ikusten baduzu hemen azpian, hemen behian, 3 nabigatzaile ditut, igual gehien erabiltzen direnak. Internet Explorer, Chrome eta Firefox. Orduan, zertifikatuak, sigurtagiriak hor instalatzen dira. Beraz, esango dut izteko, itxingo dut Firefoxa. Esaten du, nahi dugun instalatzea dispositiboaren softwarea. Esaten dugu baietz. Honekin ja, amaituta geratzen da instalazioa. Esaten du berriarazteko, esaten dugu baietz. Orain gauza bera egingo dugu, baina izenpeko ziurtagiriarekin, beraz, esteka hartuko dut eta Firefoxen kopiatuko dut. Hemen daukagu izenpeko ziurtagiria instalatzeko sistema eragileen arabera zer egin behar dugun. Gure kasuan daukagu Windows, orduan instalatuko du software hau, jaitsiko du, gero instalatuko dugu hau, bigarrena, eta nahi badugu eskuliburua eskuratu, hemen dugu. Hemen dago deskargatzen. Klikatzen dugu bertan instalatzeko. Nahi dugun moduan, euskaraz alarderaz. Onartu. Hemen zaten dugu zer instalatuko duen. Eta, amaitu du eta berriz eskatzen du berabiaraztea. Esango dugu amaitu.
Bueno, orain geratzen zaigu bigarren zatia instalatzea. Lehen egin dugu izenperen softwarea instalatu eta hon ziurtagiriak, bale? Klikatzen dugu hor eta konetzen dugu, bale. Ematen diogu, exekutatu. Eta, ikusten duzuen moduan hemen, instalatzen du nabigatzaile guzti hauetan. Bueno, handik utziko ditu denak. Bueno, itxi egin behar da nabigatzailea. Eta, hondekin ja, amaitzen dugu DNI eta izenperen instalazioa. Zertifikatuak, ziurtagiriak eta euren softwarea. Orain ikusiko dugu programa bat dokumentuak sinatzeko. Gure ordenadorean sinatu, PDF bat adibidez, eta zertarako da hau? Adibidez, Haziendara eskuteko zerbait sinatzera. Ziurtagiriekin hori egin dezakegu etxetik. Eta horretarako programa batzu daude. Hemengo kasuan aukeratu dut Solido programa, erabilgarria ikusi dut. Gainera euskeraz erabiltzeko posibilitatea ematen du. Eta, Solido instalatuko dugu. Solido instalatzeko eskatzen du framework 2.0 instalatuta egon behar duela aurretik. Horregatik jarri dut hemen esteka bat, microsoft.com, download, etc. Hor dagoena. Orduan, instalazioa hasten bazarete eta esaten badizue falta dela programa hori, deskargatu behar da eta instalatu. Nik ordenadore honetan instalatuta daukadanez, zuzenean joango naiz Solido instalatzera. Esteka kopiatzen dut eta Firefoxen itxatziko dut. Hor dago. Beti bezala, ikusiko dugu deskarga eta exekutatuko dugu bertatik. Exekutatu. Aukeratuko dut ikusten duzu zenbaten hizkuntza dituen, euskaraz. Lizentziari baldintzak onartzen ditut, hurrengoa. Nahi gainean lasterbide bat sortu, eta instalatu. Eta instalazio honekin ja zer lortzen dugu? Alde batetik administrazioen aurrean identifikatzea, eta Solidorekin nahi badugu dokumento bat sinatzea. Baina zer abantaila du? Guzti hau ezetik egin dezakegula. Adibidez, udaletxera joan beharrean eta nahi badugu padroiko ziurtagiri bat, DNI elektronikoarekin edo izenpeko ziurtagirarekin eskatu dezakegu gure ordenadoretik, ziurtagirunek bermatzen dute gu garela hor esaten duena, eta baita ere egin dezakeguna da dokumentu batzuk sinatu etxetik. Joan beharrean Bilbora, Gasteiza, Donostira edo Iruñera ez dakit zer firmatzera administrazioen aurrera, ez, hori egiten dugu gure etxetik. Orain geratzen zaigu eredu batzuk ikustea, bide laborala zelan lortu, adibidez, edo gidatzeko karnetaren puntuak ikusi, hori hurrengo bidean ikusiko dugu.
Ba, horrengo bideoan arte.